EH herri gisa jokatzeko dei eginez hasi dute urte politikoa eta azaldu dute bi koalizio asmoa dela estatus politikoen inguruko eztabaidan sakontzea datozen hilabetetan. EH Bilduk eta EH Baik herri gisa jokatzeko deia luzatu nahi dugu. Ondoko hilabeteetan akordio zabalak eraiki behar direlakoan gaude, alderdi politikoen artean eta baita diendarte zibileko eragileekin ere. Alberto Fujimori 1980 eta 2000 urteen bitartean Peruko presidente izandakoa hilda bart Liman. Bere agintaldian gizateriaren aurkako krimenak egitea egotzita 14 urte egon zen preso eta duela 9 hilabete atera zen espetxetik. Minbiziak jota hilda 86 urterekin. Gurpilak liburu argitaratu du Estizen Artolak. Motxiladun ume baten begiragatik idatzia bere bizipen pertsonala abiapuntu hartuta sortu du novela, beste haur batzuek bizitakoak jasotzeko ariketa kolektiboa eginda. Ongi etorri guztioi, hilketa matxista batek ilunduta argitu du eguna gaurkoan Euskal Herrian. Izan ere, 34 urteko gizonezko batek 31 urteko bere bikotea eraildu ustez gaualdean Bilbon. Xabi Alok dauka informazio gehiago. Bilboko udalak elkarretaratzea deitu du bart gertatutako eraso matxista salatzeko eta gaitzesteko, eta bertan izan dira hainbat erakundetako ordezkariak eta baita alderdi politikoetako ordezkariak ere. Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak jakitera eman duenez, emakume bat hildu bart bere bikotekideak Bilboko Santutxu auzoan. 31 urteko emakumea hilik aurkitu dute gauerdia pasata eta berehala atxilotu dute 34 urteko bikotekidea hiltzailea delakoan. Segurtasun sailaren arabera, ez zuen genero indarkeri aurrekaririk. Eguerdian elkarretaratzea deitu du Bilboko udalak eta bertan izan dira hainbat erakundetako ordezkariak, baita alderdi politikoetako kideak ere. Nahiko nuke adieraztea neure sumidura sakonagoa eta baita ere neure gaitzespen irmoa. Gaur goizean Santutxu auzoan gertatu den hilketaren kontra. Portaera hauek erakusten dute gizartean dugun arazo bat, gizarte patriarkal honetan badugula oraindik ere asko egiteko, eta hauek bidira oso elementu adierazgarriak erakusten dutenak, baina da egunero, egiten gertatzen diren gertaeren erakusle. Hilketa hau gaitzesti, gure elkartasunik beroena emakume erail honen familiarentzat eta lagunentzat, bertokoentzat, gertukoentzat. Uste dugu, oraintxe bertan ditugun zenbakiak biolentzia matxistaren inguruan jasanezinak dira eta horren aurrean gure konpromisorik sendoena. Gure pentsamendua eta euskal gizarte osoarena biktimaren familiarekin eta lagunekin dago. Gizarte gisa, elkarrekin eta atsedenik gabe lanean jarraitzeko erantzunkizuna dugu indarkeria matxista desagerrarazteko eta emakumeak bildurri gabe bizi ahal izango diren etorkizuna eraikitzeko. Azken erailketa horrekin Euskal Herrian aurten izan den 3. hilketa matxista da, izan ere pasaden maiatzean emakume bat hilik aurkitu zuten Donibane Loitzuneko hotel batean, ekainean aldiz emakume bat desagertu zen Urruñan, eta Baionako prokuradoreak ikerketa martxan jarri zuen ustezko hilketagatik haren senarra atxilotuta eramanez. Gainera, uztailean beste emakume bat hil zuten, kasu honetan Panaman. Lurralde zatiketaren ondorioz errealitate desberdinak daude Euskal Herrian, baina horren gainetik nazio bat osatzen dute 7 herrialdeek eta erronka komunak dituzte. Hori nabarmendu dute EH Bilduren koordinatzaile nagusi Arnaldo Otegik eta Matilde Jari EH Bairen eledunak gaur ikasturte politikoari hasiera emateko Donostian egin duten agerraldian. Burujabetza osoa helburu dute bi indarrek gizarte justuago bat sortzearekin batera eta horretarako elkarlanean ariko dira.
vamos a avanzar en el camino de nuevos estatus políticos para el conjunto. Aldebikotasuna aldarrikatu zuen atzo Imanol Pradalesek itun politiko berria gauzatzeko izpide gisa. Forum Europaren ekitaldi batean lehendakari gisa parte hartu zuen lehendabizikoz Pradalesek eta Euskal Autonomia Erkidegoko itun ekonomikoa adibidetzat jarri zuen Eusko Jaurlaritzak eta Espainiako gobernuak elkarlanean aritzen lortu ditzaketen emaitzak irudikatzeko. Bai, nik uste dut itun politiko berriak eskatzen duela aldebikotasuna eta horren bermea. Eta hor daukagun adibiderik eta onena da gure itun ekonomikoa. Itun ekonomikoak bere baitan hartzen dituelako ezaugarri horiek, eta nire ustetan horiek dira oinarri sendoak itun politiko berria planteatzeko. Alik eta laizterren, ze bada garaia abiadura handiko trena Euskadin egoteko eta Euskadi konetatuta egoteko, bai Espainiarekin eta bai Frantziarekin. Eta oso garrantzitsua da trena lehenbailen Euskadira heltzea, eta horrek eskatzen du ministeritzatik Espainiako gobernuek prozesua askartzea. Euskadiren eraldaketa teknologiko eta industrialean jauzi kualitatibo bat eman behar dugu. Eta orain egin behar dugu. Etorkizuneko industriaren trena hemen dago. Polemikan murgilduta dabil Zizur herriko festak abiatu berritan. Hainbat margoketa egin zituzten astearte gauean Geroa Baiko Andoni Serrano herriko alkatearen eta zinegotzi baten aurka. Alkateak pintaden berri eman zuen isa sare sozialean eta hainbat alderdik pintada hauek gaitzetsi dituzte. Gainera alkateak irainak salatu ditu bideo baten bitartez. Atzo ziren astekoa jaiak eta gertatutakoaren ondorioz udaltzaingoak txosnaguneko pankarta guztiak kendu ditu. Txupinazoan Zizurko txosnagunen antolatzaileek egoera salatu zuten. Gaur 26 urte sinatu zuten hainbat alderdi politiko eta eragilek Lizarrako akordioa ondoren Donibane Garazin berretsi zena. Ipar Irlandako bake prozesua eredu gisa harturik, Euskal Herrian gatazka politikoa bide beretik konpondu ahal izatea bideratzea zuen helburu. 1988ko irailaren 16an etak suetena iragarri zuen 1989ko azarora arte soilik iraun bazuen ere. Euskal Herrian demokrazia sakondu behar duela, hau da, Euskal Herriaren etorkizuna nolakoa izango den Euskal Herritarrek beren hitzaren bitartez adierazi behar dutela. Euskal Herriak hitza eta erabakia izan behar du. Hezkuntzan ikasturtearen irekiera ekitaldia egin dute ostegun honetan EHUn Imanol Pradales lehendakaria bertan zela. Eba Ferreirak hartu du hitza hauteskundeak deitzeko bezperetan azarorako aurreikusten baitira. Eta bien bitartean ikasle batzuek protesta egin dute barruan eta sindikatuek aldiz kanpoan.
Euskarak eredu neuronal berria dauka, Llama EUS 8B izena dauka, oraik diseinatu eta sortutako proiektuak. Hizkuntza idatzea ulertu eta sortzea eskatzen duten sistema errazago garatu ahal izatea du helburu eta modu librean eskuratu ahal izango da. Arabako Ilarduiarreko Laleze gaztandegia gaien duzen atzo Ordiziako Idiazabal gazta lehiaketan. Bigarren saria dute aurtengoa Eli Gorrotxategi eta Jose Mari Jauregik 2022ko edizioan ere irabazi baitzuten. Ordizian 51. ardilatxa edo Karrantzako ardiaren esne gordinez hartzainek egindako gaztaren lehiaketa jokatu da. Aurtengoan 57 izan dira lehiaketara aurkeztu diren gaztak. Lehen bost sailkatuetatik 4 gazta ketuak izan dira, eta bakarra ketu gabea. Bada Laleze gaztandegia izan da garaia. Eli Gorrotxategi Beasaindarrak eta Jose Mari Jauregi Lazkaotarra sortu zuten Laleze gaztandegia, eta gaur egun seme-alaben laguntzarekin dihardute hartzaintza eta gaztagintza lanean. San Jose egunean egindako gazta hautatu dute lehiaketarako. Zeune bera Jose Mari da eta egun hartan egin genuen. Kasualidadea. Baina zegoen oso borobila. Zapore aldetikan. Baina niretzat honena tekstura zen. Eta tekstura hori landu egiten zon zapore hori mantentzeko gero. Eta erabaki genuen, zemekatik erabaki genuen ketuta ekartzea. Eta, bueno, asmatu dugu eta hemen gaude. 2022an ere irabazi zuten lehen saria eta horren bestez datorren urtetik aurrera Kutxaren urrezko garaikurra irabazteko hautaga izango dira. Aramazigu 27 urte Ordiziko azoka eta Ordiziko txapelketa parte hartzen. Eta jarraituko gara. Ez bakarrik urrezko Kutxa lortzeko, baizik bezero asko eta lagun asko ditugu hemen, egun oso pozgarria da eta lagunekin egoteko ere merezi du etortzea. Gustura jaso dute saria eta lagunekin eta familiarekin ospatuko dutela esan dute. Bigarren saria Kortaria gaztandegiak irabazi du eta 3. postua Ondarre gaztandegiarentzat izan da. 4. eta 5. postuak berriz Egozkoeko Loperenak eta Abadiñoko Urien gaztandegiak lortu dituzte. Behin irabazlearen izena jakin bezain lasterren kanta hasi da eta gazta erdia 5.000 euroan erosi du Egoitza Usurbilen duen Komertzial Azkue Gastronomia eta Banaketa enpresak. Jose Marrekena ordiziarra izan da enpresaren izenean enkantean parte hartu duena, eta ordiziar bezala ilusio berezia egiten diola azaldu du. Ordiziako gaztaleiak eta beti da berezia eta aurten ere asko gerturatu dira Betialai pilotalekura txapelketa jarraitzera. Arabako ardogintza krisian murgilduta dagoela ohartarazi du Abrak sektoreak kudeatzen duen elkarteak. 2015az geroztik 96 upeltegi desagertu dira eta horrek 700 langileren kaleratzea suertatu du. Egoera bideratzeko asmoz Arabako ardoen berezitasuna azpimarratuko duen mara kolektibo pribatu bat jarriko dute martxan.
Arabako Errioxako upeltegien elkarteak, Arabako mahastizaintza eta ardogintza sektoreak hainbat hamarkadetan izan duen krisi larrienetako bati aurre egingo diola ohartarazi du. Elkartearen hitzetan belaunaldien arteko errelebo faltak eta produktuaren errentagarritasun eskasak eragindu krisi hau. Ekoizleek Guardian egindako agerraldian adierazi dutenez 2015-etik 2023ra 86 upeltegik itxi behar izan dute 700 langile inguru lanik gabe utziz. Mahatsaren eta ardoaren prezioen beherakadak eta ekoizpen kostuen gorakadak etekinak drastikoki murriztu dituela adierazi du Arabako Errioxako upeltegien elkarteak. Familia upeltegiak desabantaila handian utziz ekoizle handien aurrean. Produktuak merkaturatzeko arazoak ere azpimarratu ditu elkarteak. Izan ere, nahitaezkoa ikusten dute jatorri deitura ezberdinen arteko bereizte handiago bat. Honen aurrean, Arabako Errioxako upeltegien elkarteak kanpaina bat abiaraziko du irailaren 25ean. Marka kolektibo pribatu batekin, Arabako ardoen berezitasuna eta kalitatea nabarmentzeko. Merkatu globalean bereizketa hobea ziurtatzeko helburuarekin. Bestalde, Abrak sektorearen biziraupena bermatzeko neurri estrategikoak eskatu ditu. Gazteen prestakuntzaren eta enpleguaren sustaketaren bidez eta eskualdeko upeltegiei laguntza sendoagoa emanez. Siemens Gamesak ez du oraindik argitu zenbat langile kaleratuko dituen Euskal Herrian. Sindikatuekin izandako bileran, enpresak ez du zehaztu martxan jarri nahi duen enplegu erregulazio espedienteak nola eragingo duen Euskal Lurretan. Espainiar estatuan ordea 420 pertsona kaleratzea aurreikusten du. Siemens Gamesak oraindik ez du daturik eman Euskal Herrian zenbat langile kaleratuko diren jakiteko. Zuzendaritza eta ELA Komisiones Obreras eta UGT sindikatuen arteko azken bileran enpresak ez du xehetasunik eman abiatu nahi duen enplegu espediente erregulatzailearen inguruan. Hurrengo bilera irailaren 24an izango da, ustez Zamudioko egoitza nagusian. Euskal Herriko eta Espainiar Estatuko 430 bulego langile kaleratu nahi ditu Siemens Gamesak. Euskal Herrian egun 2100 langilek dihardute bulegoetan. 1600 Eguesibarren, Nafarroan eta 500 Zamudion, Bizkaian. Bileran, enpresak adierazi du kaleratutako langileak birkokatzeko asmoa duela. Hala ere, ez du non edo nola zehaztu. Ela sindikatuak adierazi du ez duela kaleratze bakar bat onartuko. Enpresan ez dagoela inor soberan babesten dute. Izan ere, sindikatuaren esanetan, Siemens Energy enpresako jabeak langileak behar dituela publikoki adierazi du. Gainera, elak gogorarazi du, naiz eta Siemens Gamesak galera handiak izan dituen, Siemens Energyk irabaziak izan dituela. Siemens Gamesak izan dituen galerak, 4 isa eta 5 isa turbinekin izandako arazo teknikoengatik izan dira besteak beste. Hala ere, enpresak adierazi du dagoeneko 4 isa turbinan izandako arazoa konponduta dagoela, eta hauek berriz merkaturatzeko prest daudela. Nazioartean Alberto Fujimori Peruko presidente ohia hil da. Keiko alabak mandu albistearen berri isa sare sozialean. 1980ko hamarkadan izan zen gobernuburu Fujimori. Autokrata izatea, herritarrengan errepresioa ezartzea eta giza eskubideak urratzea egotzi zitzaion. Horrexegatik espetxeratua izan zen, ahalik eta 2023ko abenduan askatu zuten arte.
Asteon bigarrenez eremu humanitario bati eraso egin dio Israelgo armadak. Gaza erdialdeko Al-Nuseirat hiriko eskola bat bombardatu zuen atzo iluntzean, eta eskola hori kudeatzen duen palestinar iheslarientzako laguntza eta lan bulegoak jakinarazi duenez, gutxienez 18 lagun hil dituzte eta beste hainbeste zauritu. Horien artean erakunde horretako 6 langile humanitario. Antonio Guterres Nazio Batuen erakundeko idazkari nagusiak gaitzetsi egin du bombardaketa gaur goizean eta Israeli egotzi dio nazioarteko zuzenbidea urratzea. Asteazken gaualdean jaso zen Kamala Harris eta Donald Trumpen arteko lehen debatea. Ameriketako Estatu Batuetako presidente izateko hautagaiek hizketaldi luzea izan zuten ABC Newsen. Trump gezur ugari plazaratzeko gai izan bazen ere, inkesta gehienek Harris jo dute eztabaida honetako irabazle argitzat. Amerikako Estatu Batuetako hauteskunde presidentzialetarako 50 egun eskasera. Kamala Harris. Aurrez aurre jarri dira Kamala Harris, presidente gai demokrata, eta Donald Trump hautagai errepublikanoa. Trump urduri agertu omen da debatean, Harrisek lasaiago eutsi dio, eta horrek garaipena eman diola diote adituek. Dena den, biek ala biek eraso pertsonalak erabili dituzte, eta herrialdearen demokraziarentzat arriskua direla leporatu diote elkarri. Inmigrazioaren inguruan hitz egiterakoan bota du Trumpek gezurretako bat. In Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating the pets of the people that live there. And this is what's happening in our country. Eta abortuaren inguruan Trumpek adierazi du, demokraten politiken ondorioz, emakumeek 9 hilabeteko daudela abortatzen dutela eta jaio berriak esekutatzen direla. Debatearen moderatzaileek hori bai, berehala hartu dute hitza, baieztapenak gezurtatzeko. Bien bitartean Taylor Swiftek Kamala Harrisen alde egingo du azaroaren 5 hauteskunde presidentzialetan. Kultura arlora salto, ume motxiladun baten bizipenak jaso ditu estizen Artolak Gurpilak nobelan. Bere bizipen pertsonala abiapuntu hartuta sortu du novela, beste haur batzuek bizitakoak jasotzeko ariketa kolektiboa eginda. Gaur goizean egin du lehen aurkezpena prentsaurrean eta bigarrena gaur arratsaldean egingo du 7:00 Bilboko Zazpikatu gaztetxean. Bilboko Zirika herrigunean aurkeztu du estizen Artolak bere lehenengo eleberria. Gurpilak izeneko liburuan motxiladun ume baten historia kontatzen duela adierazi du. Gurpilak eleberri bada, motxiladun haur baten bizipenetan oinarritzen dena, eta protagonista da hasieran haur bat, denbora pasala eta liburuan aurrera egin ala azten doana, bukaeran nerabe bat izan arte, eta bertan jasotzen dira hainbat pasarte espetxeari lotutakoak, bidaiei lotutakoak, eta hainbat kontu ezberdin. Hainbat lagunen aurrean Garazi Arrularekin batera aurkeztu du liburua eta unkituta kontatu du liburuaren izenburuaren jatorria. Amari bururatu zitzaion Gurpilak izenburua eta oso izenburu aproposa eta polita iruditu zitzaidan. Alde batetik uste dudalako metaforikoki badaukala esan nahi bat jolasteko aukera ematen duena, Gurpila badelako borobila den zerbait, buklea igual gogorarazi aldigun elementu bat izan daitekelako, baina aldi berean ere zulatu eskero apurkorra den elementua da. Beste alde batetik ere iruditzen zaidalako Gurpilak tresna bezala oso ezinbestekoak izan direla guretzat bidai guzti horiek egin ahal izateko. Eta azkenik polita iruditzen zitzaidalako ere ama izatea liburuari izena jartzen ziren. Esperientzia pertsonaletatik abiatuta idatzi du estizenek liburua, denon gustukoa izateko esperantzarekin. Orain arte irakurri izan duen jendeak maitasun pila bat helarazi dit, uste dut jendeari gustatzen ari zaiola eta hunkigarria izaten ari dela bide guztia, orduan espero dut horrela jarraitzea eta oparoa izatea. Malkoei ezin eutxita amaitu du liburuaren aurkezpena bertaratutakoen txaloen artean. Zinema arloan gomendio ugarirekin datorkigu gure kolaboratzaile Alain Rekondo. Aurrera, Alain. Kaixo,
Bueno, denboraldiko bigarrengo saio honetan, azkeneko astetan egon diran bai zinema munduan, bai telesail munduan, bi festival desberdin repasatuko ditugu, bertan sarituak izan diren lanak eta horiekin batea gomendio desberdinak. Lehenengoa eta arrakasta edo fama handina duena, Veneziako film festivala izango zen, denboraldi edo sari denboraldi honetan lehenengo festivala bezala aipatzen dena, eta bere sari banak eta barrean desberdin batzuk edo garrantzitsuenak repasatuko ditugu. Nola ez, film hobenaren saria aipatuko dugu lehenengo kasuan, Urrezko Lehoia bezala banatzen den saria, kasu honetan Pedro Almodóvarren azkeneko filmari banatua izan dena. Kasu honetan The Room Next Door deitzen da filma, lehenengo aldiz Pedro Almodóvarrak ingelesez zuzendutako filma dana, eta La habitación de al lado bezala itzuliko dana gaztelerera. Urte askotan zehar esan da nola Europan Pedro Almodóvar eta bere lanak nominatuta edo egon diran askotan, baina inoiz ez duela irabazi sari handi bat, eta agian kasu honetan justizia pixkat egiten da bere lanari. Kasu honetan atzerriko antzezleekin egiten du lana, eta pelikula honek kontatzen digu historia bi emakume bikote dianak, eta horietako bat gaixotasun terminal bat duena, eta erabakitzen duena bere bizia azkain egitea, eta horren inguruko borroka, sari banaketan momentuan Pedro Almodóvarrek eman zuen hitzaldia arrakasta edo reperkusio handia izan du, eta benetan ikustekoa. Aldi hongo geha estreinaldira eta gertzemuzko filma dugu. Zilarrezko Lehoia zuzendari hobenena Bradley Cooper amerikarrari eman zaio The Brutalist filmarekin. Badirudi festivaleko film handia hau izan dena, reperkusio handia eduki duena, 4 orduko filma eta odisea handi bat kontatzen duna. Irakurri duten kritika guztiak oso ondo jartzen dute filma, eta benetan adi egon barko gera estreinura. Kasu honetan Adrien Brody da protagonista, eta Hungariatik datorren arkitekto baten historia kontatzen digu, eta bere odisea Amerikako herrialdera bidaiatzen duenean, bertan lan desberdinak egitera. Adi hongo geha, zuzendari honen 3. filma dena, bere filmografia pixketa repasatu nahi duena, Vox Lux filma izan zen aurreko filma, eta bere estreinuko lana, The Childhood of a Leader izan zena, El nacimiento de un líder bezala itzulitakoa, pixkat nazismoaren inguruan edo dijoan filma, eta benetan oso gomendagarria dena. Beraz, The Brutalist honi, adi barko gera. Bestalde batetik, gidoi hobena Sigoaki brasildarrari banatu zaio, bertan historia real bat kontatzen duna, bertako diktadura, 70ko hamarkadan bizitako diktaduran Brasilen, zelan ezkertiar aldeko politiko bat desagertu egin zena, eta bere semeak idatzitako liburua oinarri bezala film hau egoiztu dute, eta bi gidoilariak saria irabazi dute, badirudi historia oso interesgarria dena, eta baita ere adi hongo geha. Antzezlanetan emakumezko antzezlan hobena Nicole Kidmani banatu zaio, Baby Girl filmarengatik, eta gizonezkotan Vincent Lindon frantziko aktoreari, benetan saria ilusio egiten ditena, iruzaite aktore oso handia dana, eta inoiz saritua izan, eta adibidez Titane bere aurreko filma, inorrek ikusi gabe duena, benetan aipagarria iruzaite filma, oso arrisku handia hartzen duena, eta aktore horren Vincent Lindonen lana, benetan ikusgarria dena. Bertan Hauxe da kontatzeko genuena, informazio gehiagorako badakizu eskuragai dituzu gure webgunea eta sare sozialak. Ongi izan eta laster arte.